Esan duzu honen berri. Jarraian, aipatuko dizkizuet, batzar hau eratzeko garaian, edo batzar hau eratzen dihuan bitartean, ze hausnarketa nagusi irten diren oso motx gehien bat edo nagusiki. Lehenik eta behin, eredu kapitalista eta patriarkala herritarrek azken bi mendeetan zehar borroka sozialen eta politikoen bitartez eskuratutako lorpen sozialak deuseztatzen ari dira. Hau da, gure aurrekoek eta aurrekoek burrukatu duten guztia esker lortutako eskubide guztiak deuseztatzen ari dira. Horren aurrean Donostiako eragile, bigarren ausarketa, horren aurrean Donostiako eragile eta taldeek elkarlan egin behar dugu. Elkartu egin bargera eta antolatu egin bargera, egoera horri aurre egiteko. Krisia ez da bakar bat, krisia ekonomikoa da, krisia soziala da, krisia ekologikoa da. Hoidatik iru mila, seireun tan aragoita zazpi, irurogoita bost urtetik gorakoa dira, eta bataz beste seireun tan aragoita mar eurotako pensioekin bizira uten dute. Beraiek, eta askotan, beraien menpe edo beraiei esker biziren hainbat familiekide, lakabezien daudenak eta bat. Kapitalismonek eta ekarri egon krisiaren ondorioz eta komentatuko dut zazte ikuspegitik ikusten deguna, gehien bat, guri zuzenean nora eragiten digun, ez? Eta nora ikusten digun. Lehenik eta behin, ikasketen asuntoa esaten dutena hori duz. Hizkuntzan murrizketak ez omen direla egon, eta bar, baina bueno, aurten ikusi da, jende asko da eta asko, gelditu da unibertsitate han sartu ezinik eta azkenean, hori murrizketa baien barbaretan ere bataza gutxiago eta egin dira, eta bar, eta gainera tasen izugarrizko garestitzea egon da, eta jende bat gelditu da aurten unibertsitatean sartu ezinik, edo behin unibertsitatean egon da gainera horrek urteetan, karrera bat egiten edo edo erakoa, utzi behar izanik, unibertsitatea ezin duelako pagatu. Estetik hori, behin ikasketa bukatuta edo, lan munduan sartzeko dagoen egoera, badak egun dagoa, osa ez dago lanik inorentzat, eta gaztentzat horrein dugutxiago. Eta dagoen lan eskaintza, guztiz, prekario, temporala, lan egoerak eta ere ez dira. Emantzipazioa ere, gazteak gaur egun etxetik juteko, ez dago inolako aukerarik, hori lanik ez, gainera hipotekak direla etxeen prezio basatiak direla alkilerrak eta ere ez dira eskuragarri, eta horban ikusten dugu gure burua, ez baregu beste moduren bat aurkitzen eta euskalazen bat urterekin, abendi jarraituko degula gure gulasoan etxean eta paga eskatzen. Bueno, epatu behar dugu, bat Donostiako dozialdeko herritarren batzarrarekin batera, auzoan gu ere hasi gira lapizkan mugitzen eta pentsatu genuen hitzaldi sorte bat antolatzea udaberriarekin batera da pixka kontzientzia sortzeko gai baten inguruan, dekuzte genuen premio handia zegoela, azkenean gai hori justo gaur tratatzen ari giren berdina izatea, ez? Azkenean dagoen egoera sozioekonomikoa, eredu honek nola zapaltzen gaituen eta ze kalidade edo ze bizitalidade eta tokau gaur orduan aipatzea horrengoa lehenengo Me llamo Pilar y represento a la Asociación de Mujeres de Andai que está en la calle Tejería número 10, Entresuelo. Quizá todavía aquí en esta plaza se encuentren personas que no nos conozcan, pero llevamos muchos años trabajando por los derechos de las mujeres y sobre todo para que tengan una vida más plena, se hagan respetar y valoren ellas mismas y los que las rodean su trabajo. Desde Guía Visiric nos han pedido nuestra opinión sobre cómo afecta la crisis a las mujeres. Lo hemos debatido en la asociación
y hemos hecho un repaso a todas las situaciones negativas que estamos sufriendo. Como asociación han desaparecido subvenciones y otras merman. Por nuestra parte, aceptamos el reto y seguiremos adelante con la misma entrega y la misma ilusión. Individualmente, después de haber trabajado durante muchos años en los cuidados a las familias, contribuyendo al bienestar social, ahorrando dinero al Estado en geriátricos y guarderías, ahora nos encontramos con que las pensiones no se revalorizan. Las que perciben las viudas son ridículas. La cesta de la compra está por las nubes. Muchos medicamentos necesarios que antes eran gratuitos, ahora hay que pagarlos. Hijos e hijas están en paro con hipotecas pendientes y hay que ayudarles. Todo esto genera mucha angustia en las mujeres y agudiza enfermedades crónicas que padecemos. Sé que lo que nos preocupa es el presente, pero nosotras pensamos, echando la vista atrás, que durante nuestra vida hemos padecido varias crisis y todas han pasado, no sin causar dolor, pero afortunadamente pasarán. Baina aurkezten bideoa botako dugu, osea, gertu dut zaitezte pixka gaio, behar bezala ikusteko. Rabillo de mercado en el mercado donde si yo no he puesto nada justa. Decís atacar este tu sangre por dinero, tu libertad porque me hiciste estado de quiero estar, digo estas carreras aquí. No tienes son escasos como para tanta gente que la usa combate porque nada le falta. Sálvese quien pueda hasta que empieza a andar en salta. Todo se compra y vende el beneficio, lo importante. Se racionalizará el gasto en el sistema de dependencia revisando el baremo y las prestaciones económicas. En materia de empleo se suprimirán gran número de las actuales bonificaciones a la contratación, salvo las relativas al nuevo contrato para emprendedores o la inserción laboral de las personas discapacitadas. Se va a proceder a una revisión del modelo de prestaciones por desempleo, garantizando que éstas no generen efectos desincentivadores en la búsqueda de empleo, siguiendo el ejemplo de algunos países de la Unión Europea. No se modificará el periodo máximo de duración de la prestación, 24 meses, y se mantendrá el importe actual durante los primeros 6 meses de la misma. Pero para animar la búsqueda activa de trabajo, los nuevos receptores... Silencio, por favor. Está hablando el periodo. Solo se puede opinar si se conoce lo que se dice. Vamos a escucharlo todo. Continúe, señor presidente. Señorías, presento en esta Cámara un paquete de medidas equilibrado que combina ajustes de gastos con iniciativas... Esta izango beste goizerik eguna atean dago, aize hotza dakar. Esta izango beste goizerik. Trompatzerik ez, bizitza ez da uskeria, edan ase arte beretik ez da aski izango galtzer zaudelarik. Edan ase arte beretik ez da aski izango galtzer zaudelarik.
luzea ustelak lurpera bizitza daundiena galtzea litzake galtzea dena ustelak lurpera bizitza daundiena galtzea litzake galtzea dena la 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 hasiera hasieratik an, ze azkenean jaio berri batetaz ari gara, at naizta hor logoa eta kartelak eta at jaiotzen ari den zerbait da. Oraindik esan dezakegu jaio ez den zerbaiten aurrean gaudela eta jaiotza hori eta sortze hori da konpartitu nahi genuna gehien bat benetan auzotan mugitzen eta bizia antolatzen ari zaten guztion artean, antolatzen ari gian guztion artean. Pixka bat, nundikan sortu zen aten ekimena edo aten deituriko herri batzarra, herritarren batzarra ja zahar geratu zaigu, dagoeneko ja herritarren batzarren ordez, herritarren bilkura ditzen da. Ose, esaten dizuen dut bezala, eraldatzen dihoan zerbait da, eta pentsatu hausnarketa zenbaiten, daportazio batzuen ondorioz, batzarra hitza ere basulaka etimologia aldetikan, ba, bueno, nola baiteko kutxu zehatz bat, eta bilkura hitza, orduan ikusten zuen bezala, eraldatzen goazen zerbaiten aurrean gaude. Hori esan da, nola baite oso egoera eta oso hausnarketa, desira, kezka, desberdinetatik sortutako ekimen bat edo bilkura batean aurrean gaude. Hau da, batetikan topo egin genuen mai baten inguruan, hainbat saiakeren ondoren, ba bueno, bai auzo elkartetan, auzo gintzan, auzo ekimen ezberdinetan Donostia aldeko inguruko hainbat ekimen, bestetikan, ba bueno, aspalditikan edo urteak antolatuta garamatzaten bestelako Donostia berasotasunan hartzen duten erakunde edo herri mugimendu ezberdinak, eta pixka eta amankomunean hausnarketa bat egiteko abia puntua jarri genuen. Nola bait, oso egoera ezberdinetatik abiatzen ginen zerbait zen, eta guretzako adibidez, ni Bidebietako bizilaguna naiz, eta Bidebietan egiten genuen refleksioa edo beste herri mugimendu orokor batetik egiten zen, ezberdin edo puntu ezberdinetan jartzen zuen nola baita jo puntua, baina azkenan konturatzen ginen, segituan konturatu ginen, bazegula amankomuneko lur bat. Hau da, bazegula nola baita ulertzen genuela, ginen erasoaren tamaina nolabait erantzun kolektibo bat eskatzen zula. Etzin ginen lageratu praktika oso zehatzetan edo praktika lokaletan eta eraldaketa lokal horietan soilik, hori bai, ezinbestekoa zala, eraldaketa guzti horiek, baina nolabait erantzun orokor bat eman beharra ere bazegoela. Hortikan abiatu zen nolabait hausnarketa hori guztiei zabaltzeko behar hori. Behin asamblea orokorra antolatuta, hor nola, berroita marinko gehi lagun, auzo kolektibo ezberdinetako lagun aurkitu ginen, eta nola baita hor zehaztu genuen pixkal deno lagunak aipatu ditu amankomuneko puntu horiek. Zergatikan Donostialdeko herritarren bilkura, eta horrek pixkat igual lagundu dezaiguke pixkat amankomuneko lur hori zein da. Azkenean, at izena sortzen da nola baita talka bizitza eta kapitalismoaren arteko talka horretatikan. Kapitalismotik at da izendapena, baina hori, nolabait esan nahi, adierazi nahi genuna zen, ezinbestekoa dela kapitalismoaren logika horretatikan kanpoko pentsaera, praktika, jarduera, saretzea, ez dagoela erdibiderik, hau da, egia da krisia bera gora egin dezakela, bestia torriko da bestia, baina azkenean nolabait talka orokor baten aurrean gaude, eta guretzako, herri mugimenduentzako, auzo mugimenduentzako, antolakuntzan sinisten dugun herritar guztientzako, nolabait aukera bat ematen digu krisia, nolabait leheno lagunak plantatu duen horretarako, gure buruak astintzeko, gure auzoak astintzeko, eta nolabait gure bizitzak bestera batetara ere berpentsa.